lorerik badago. Younger speak than everyone. When will they ever learn? When will they ever? Where have all the youngers gone? Long time passing. Where have all the youngers gone? Long time ago. Next Garibaldago. Go to young men, everyone. When will they ever learn? When will they ever? Yeah! Where have all the young men gone? Long time passing. Where have all the young men gone? Long time ago. Where have all the young men gone? Gone to soldiers, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn?
guztioi, eta ongi etorri zinemaldiaren 78. ediziora. Pete Seegerrek bere buruari galdetzen zion ea noa joan diren lore horiek guztiak. Egoerarik latzenetan eta tokirik ezkutuenetan ere ateratzen direla. Mendi garaietan edo asfaltoan, ustekabeko pitzaduretan, pronostiko guztien kontra agertzen diren lore bitxi horien antzera, bizitzak ere bere bidea irekitzen du ez beharraren aurrean. Hala nola, Donostiako nazioarteko zinemaldiak aurtengo edizioan. Ziurgabetasunez, larritasunez eta zalantzaz beteriko garai hauetan, distantzia hitzak espero ez genuen zentzua. Bereizten gaituen distantziak aldi berean distantzia salbatzailea da orain. Distantzia horrek elkarrengandik fisikoki urruntzen bagaitu ere, ez dago distantziari gabeko buru argitasuna izaterik. Zein da elkarri entzuteko edo harremanetan sartzeko distantzia egokia? Edo zein da film bat ikusteko distantzia onena? Ohikoa da esatea filmek pertsonaien kontakizunekin eta urrun dauden garaiekin empatizatzeko eta hunkitzeko aukera ematen digutela. Baina planetak jarrera eta ohitura aldaketa eskatzen duen une honetan, zinemak ezin du axola gabe iraun. Filmatzen bizitzea arnasten dugun aireaz eta okupatzen dugun espazioaz jabetuta bizitzea da. Inoiz baino gehiago. Apaltzea eskatzen digu inguruneak eta alaxe egin du zinemaldiak ere. Zuhurtasunez, bai, baina baita baikortasunez eta ilusioz. Zinemaldiak badu zertaz harrotu. Urtero Donostiara itzultzen den lagun talde oso badu. Zinemak distantziak txikitu egiten baititu eta etxera itzultzen gara beste behin. Mila esker zuen leialtasunagatik. Distantziek ez dute neurri bera gauez eta egunez. Batzuetan gauari itxaron behar zaio distantzia bat laburtu dadin. Beste batzuetan egunari. Por otro lado, bestetik, iluntasuna edo argiak ehundu egiten ditu zenbait kasutan espazioa eta haren kombinazioak. Balio alderantzikatu egiten dira, luzea labur bihurtzen da, eta laburra luze bihurtzen da. Eta hau alaxe da. Egunak eta gauak ez dute espazioa modu berean betetzen. Eta ez dute gauza bera neurtzen distantzia betek eta distantzia hutsek. Gauza bera neurtzen ez duten bezala. Gauza handien arteko distantziek eta gauza txikien arteko distantziek. Entre las cosas pequeñas.
Jose Maria Riba eta joan zaizkigun gainontzekoen omenez. Bai. Haze planta Dafoek duena, ez da? Badirudi profilari begiratu eta aurpegiarekin txamponak egiten hasteko gogoa ematen dute. Bai, sudur horrek pertsonalitatea du. Benetan, enperadorearen profila du. Dafoek euskal profila du, bai. Dafoe Txezarreta Gorrotxategi betikoak. Nik uste dut baserritar bat ematen duela gainera Dafoek. Bueno, izan daiteke. Baina hemen, ikusgarria dena, hemengo aldizkaria da, ez? Bueno, Donostian oso dotoreak dira, oso ondo egiten dute dena, baita sinopsiak ere. Begira. Olio ipurdia jartzeiate. Baina ze sinopsia, benetan, filmak baino asko zorobeak dira. Ezinezkoa da, bat irakurtza eta ikusi nahi ez izatea. Benetan adiktiboa, pozoi hutsa. Ez dakit zergatik tematzen diren, zinema zuzendariak filmak egiten. Hau da, sinopsi ona baduzu, badakit indartsua, mia duena, listo, ez da? Zertarak egin filma? Bueno, ez txorradaik esan. Bueno, denbora aurreztuko genuke. Eskozaren azkena ikusi duzu, oso ondo. Baina honekin, eskozaren sinopsia irakurri dut. Horrekin intelektualagoa ematen duzu. Bueno, baina adibidez Irlandarrak 3 ordu txarrekoa zen, bai. Baina bestalde batetik jana eta lanara mamartzaio industriari, idolariei, zuzendariei, atzezlei, teknikariei. Baina zen nahi duzu esatea. Baina sinopsi zinemaldi bat, ez dakit nik egia esan. Gainera ese bat gehiago beharko luke. Nola beste ese bat? San Sebastian Internacional, Sebastian Festival, sinopsisena. Bai, egia da, SSISF, bueno, luze egia, bai. Orain kani bide egin behar dugu. Kanez izango da, ez da? Hore esan dut, kan. Kanez. Kanez kanda. Kans. Ene. Ze historia duzun ese hoiekin. Benetan ekagarria, nazkante bazea. Ikustezagun Kanseko bideoa. Dans quelques jours, la Planète Cinéma déménage à Cannes. The Cannes Film Festival is getting underway tonight. La mer, ensuite la plage, et puis derrière la Croisette, et enfin tout à fait derrière le Palais des Festivals. Glamour au rendez-vous. The festival is an occasion to get closer to a glamorous world they can't approach anywhere else. Je déclare le 55e Festival du Cannes ouvert. Open. Je déclare ouvert. The 54th International Film Festival of Cannes open. Le 53e, c'est ça. Festival internazionale del film di Cannes. Open. Dichiaro aperto. International Film Festival is open. Nous déclarons maintenant l'ouverture de le 303e Festival du Cannes. Nous déclarons We declare the open, the 65th Cannes Film Festival. Le plaisir de déclarer l'ouverture. And with that, may I now declare the 66th annual Cannes Film Festival. It is now my signal honor and privilege to declare the festival officially open.
Gabon, eskerrik asko gurekin egoteagatik, gaur gauean hemen, kursalean. Bereziki pandemiak etxe askorengan eta jende askorengan eragina izan duen urte honetan. Zinemaren familia ere gogoraztindu duen pandemia. Bertan bera utzitako filmak, esate baterako, beste filmaketak etenak, egin ez diren jaialdiak. Duela aste bakar batzuk, Venezian elkartu ginean Alberto Barbera zuzendaria gonbidatuta 8 Europar zinemaldi. Zinemaren industriarekin dugun konpromisoa berretsi nahi genuen. Uste osoa dugulako gainera jaialdiak beharrezkoak direla topaleku gisa, esperientziak trukatzeko leku gisa, eta batez ere filmak aurrez aurre erakusteko apustu garbia egiten dugulako. Erakusketa aretoetan eta ozen gainera esan genuelako zinema ikusteko lekurik onenak direla. 8 zinemaldi horien artean Canneseko jaialdia zegoen, munduko jaialdirik lehiakorrena. Jaialdi hori adiskide bada guretzat, eta harreman estua duguarekin, eta aurten ezin izan da egin. Aurten beste zerbaitek elkartzen gaitu, haren aukerako 16 filma han proiektatu ez zirenak, baina Donostian erakutsiko ditugunak, horietako batzuk sail ofizialean. Guk nahi genuen Cannes gurekin egotea, gurekin batera egotea Donostiako zinemaldiaren inaugurazioan. Zinemaldien batura gisa eta omenaldi gisa egin ez diren hoientzat eta baita ere egin diren hoien alde, baina zailtasun handiekin egin ahal izan direnak. Beraz, horregatik gurekin dugu gaur Canneseko zuzendaria Thierry Frémaux. ¿Puedo sacarlo? Sí. Solamente para mostrar. Hay distancia. Es un orgullo. Bueno, voy a tratar de... Niretzat ohorea da. Bueno, saiatuko naiz gaztelaniaz mintzatzen. Gutxi ikasi dut, Buenos Airesen ikasi nuen apurra. Eta horregatik, Pedro Almodóvar ezagutu nuen bertan. Eta 5 minuturen ondoren, berak beti esaten zian, inglesez hitz egin dezakegun, baduzu. Baina, saiatuko naiz gaztelaniaz hitz egiten diodan moduan, esateko zein pozarren nagoen gaur gauean hemen nagoelako Donostian, nire lankide eta lagun Jose Luisekin, zuekin, publiko honekin izan ere zinemaldi hau, jaialdi hau munduko garrantzitsuenetako bat da. Zuek agian ez dakizue, baina esan beharra daukat, Donostia urteroko topagunea dela. Topaleku garrantzitsua da munduko zinemagintza industrian, bertako artistak biltzen dituena, eta baita lagunak ere. Eta lehen ere aipatu ditugu, bertako adiskidetasuna ere badagoela, gure lanak batzen gaitu, adiskidetzen gaitu mundu honetan, eta gainerako lekuetan munduan beste bazterretan gertatzen den bezala, aurten hemen ere eragin handia izan du pandemiak. Duela 2 aste elkarrekin jardu genuen Reparto Barberarekin batera Venezian, eta berak esan zuen gure elkartasuna, festival hauek duten elkartasuna azpimarratu genuen. Eta azpimarratu alaber zinemak, eta gaur hemen esan dezaket Donostian, lankidetza hori, elkartasun hori zinemak bultzatzen dure eta bizia dela, zinema bizia da. Eta aurten 2020 garren urtean 125 garren urteurrena ospatzen dugu. Lumierren zinematografoa sortu zeneko urteurrena da. Lumierrek zinemagintza sortu zuen, makina sortu zuen, eta era berean aretoa ere sortu zuen. Beti izaten dira mehatxuak gure aretoetan,
Eta hemen gaur esan behar dugu aretoak garrantzitsuak direla. Gure historiagatik, gure kulturarentzat ere bai, eta gure etorkizunerako ere garrantzitsuak dira. Eta noski, etorkizuna bera ere gure plataformen etorkizuna izango da, plataforma berrien, baina Luis Lumierrek nahi zuena da gaur egingo dugun hori lortzea, hau da elkartzea, gu biltzea, film bat pantalla handian ikustea eta bertan gure emozioak partekatzea, historio eta pelikula film baten emozioak partekatzea. Nola esaten da, bai, gizakiek edo gizaki bizidunen historiak partekatzea. Eta benetan zoragarria den hiri honetan eta zoragarria den publiko honen aurrean esan beharra daukat, zinema ez dela inoiz hilko. Eta amaitzeko, eskerrak eman berriro ere, Donostiako zinemaldiari eta Jose Luis Rebordinosi, eta baita ere Jose Maria Ribari omenaldia egin nahi genioke, izan ere berak ere lan egin zuen Canneseko zinemaldiaren alde, eta bera aurten galdu dugunaren simbolo da, izan ere benetan gizon garrantzitsua izan zen zinemagintzan. Woody Alleni ere omenaldi egin nahi nioke, izan ere artista bikaina da, oso garrantzitsua Canneseko zinemaldiaren historian eta gure herriaren historian ere garrantzitsua da halaber gogoratzea bertako artistek jaso zuten, hau da historiatik jaso eta eraman zutena, eta beraz William ere zinegile, nola esaten da, zineasta frantsesez, zinegile importante horietako bat da. Eta eskerrak eman berriro niri entzuteagatik. Eta musikariak sartu beharko dute orain, ezta? Agur! Mexico, que se cree, yo no sé Wayne. I don't wanna be the president of America. I said cheers, I said please, I said Jesus, I don't wanna be a candidate for be a man and what a kick, cause all I wanna do is spice it cold. Spice it cold. I want to ride my bicycle, I want to ride my bike, I want to ride my bicycle, I want to ride my. So forget all your duties, so yeah. So look out for your beauty, so yeah. On your marks, get set, go! Bicycle race.
Azken urteetan nabarmen sendotu da zinemaldiak zinema eskolekin duen harremana. Horren erakusgarri da Nest Film Students atala, non ikasleek zinemari munduko profesionalekin harremanetan jartzen diren. Izan ere, metraje laburrek edadura handiko talentuak gordetzen dituzte. Itxas mila bat nahikoa da hodei ertza zer den esplikatzeko. Zubiak eraikitzea ere zinemaldiak bere egiten duen eginkizuna da. Horregatik da garrantzitsua zuzendari berriak bezalako atal bat babesten jarraitzea. Elementuen aurka borrokatzen diren errealizadorei ikusgarritasuna ematen baitie. Batzuetan urte askotan zehar, beren lehen filmak ondo gauzatzeko. Loreak, argi dago ni gonbidatu nautela, mugaritzera iristen diren ikasle guztiak mendira lore bila bidaltzen ditudalako, iritsi bezain pronto. Kulinari zinema sailean film gutxi, baina oso interesgarriak ditugu aurten, eta horietako baten izenburua parafraseatuz, orekaren errezeta bilatzen jarraitzen dugu. Perlak saila, beste jaialdi batzuetan txalotutako film luzeen aukera, zinemaldiko ikusleen kutxunetako bat da oraindik ere. Zinemaldiaren alderdi bikoitza, perlak aurkitzea eta lantzea. Kimu Auskor bezala hasi zena, indartuz eta sendotuz joan da. Euskal ekoizpenek merezimendu osoz konkistatu duten lurralde bilakatu eta publikoaren arreta piztuz. Made in Spain atalera ere film kopuru murritza dator aurten, hala ere tinko eusten dio bere proposamenari. Aukera anitza da, non talentua eta arriskua ez diren falta. Hola, buenas noches. Kaixo, Gabon. 6 hilabete daramat zinemareto batean egon gabe, eta benetan atsegin handia da niretzat. Ni bezalako zinemagile Latinoamerikarrentzat, Donostiako zinemaldia beti izan da plataforma oso garrantzitsua gure zinemari bizia emateko. Gaur, Celia Rico eta Valeri Dalpier lankideen, eta nire izenean benetan arro sentitzen gara Horizontes Latinoseko epaimaia osatzeaz. Latinoamerikak banaketa arazo izugarria du. Gure filmek ez baitituzte gure mugak zeharkatzen, gure auzokoek ez dituzte gure istorioak ezagutzen. Beraz horregatik, eskerrak eman nahi dizkiegu plataforma hauei, argia ematen bat diete gure historiei, eta pixkanaka errealitate hori aldatzen laguntzen digute. Eskerrak ere aurtengo zinemaldiko filmek elkartuta izan gaituzte urruntze momentu honetan. Eskerrik asko.
alde ederra dago epaiketa bateko edo zinema jaialdi bateko epaile izatearen artean. Hemen lagunek eta kideek epaitzen zaituzte. Eta hori ohorea eta erantzunkizuna izateaz gain, zinema maite dugunon artean dauzkagun harremanak sakontzeko aukera ere bada. Zinemari buruz hausnartu eta zinemaz eta zergatik ez bizitzaz geneuzkan ideiak kinkan jarri eta berritzeko aukera da zalantzarik gabe. Arditzagun txalo bero batez, aurtengo sail ofizialeko epaimaikideak. Marisa Fernández Armenteros, Michel Franco, Lena Mosun, Joe Alwyn eta Luca Guadagnino epaimaiburua. Eskerrik asko. Urte gogorra eta zaila izan dugu orain arte, erronkaz beteta izandakoa, bakartuta eta isolatuta egoteko eskatu digute, eta orain zerro berik iruditegi kolektibo eta partekatu baterantz garaman zinemaren artea ospatzea baino, gaur gauetik hasita irailaren 26-raino, hemen Donostian. Zinemaldia ospatzeak eta hemen dugun aparteko antolaketarekin egitea gainera, distantzia soziala eta osasun krisi globalaren garaian ausardia behar da. Eta visionarioa izan behar da horretarako. Benetako visionarioa ordea ez da abstrakzioan jarduten duena. Garaiari aurrea hartzen diona da visionarioa. Eta ez du bere burua eta ez dute beren burua ere aurrez zehazturiko ideia batekin lotzen. Bestei laguntzen diete adoretsu izaten, litekenaren eta ezinezkoaren pentsa ezinaren arteko arrakala igarotzen. Eta hori eskatzen zaio zinemari. Gure iruditegia, ikusmira kritiko, ausart eta egonezinarekin argitzea. Horrela, Donostiako zinemaldiak eta zinemak betiko moduan ausart izatera, ausartzera garamatzate. Erroka bikainetan horretan ados datoz. Zoragarria denak elkarrekin egotea hemen. Eta niretzat ohore handia da epaimaikide hauek nirekin izatea gaur gauean eta datozen egunetan. Marisa, Michel, Lena eta Joe. Eskerrik asko, Jose Luis, eskerrik asko bertako taldeari eta eskerrik asko, Donostia. Eta orain bai, heltzear dago, hainbeste denbora itxarondako momentua. Entzun dezagun lagun zahar baten mezua. Hi, this is Woody Allen from New York, from Central Park. I'm sorry I can't be there, but you know how things have happened. So quite some time ago, the people at Media Pro, very, very nice people that I've made movies with, asked me if I would make a movie in Spain and they would like to finance it. And of course, any opportunity I and my family have to come to Spain is a great pleasure for us. So I thought about it, and I had
made a film already in Barcelona and had a wonderful time there. I loved it. I had shot in Barcelona and I had shot in Oviedo, which I love, and that whole area of Spain, Avilas, and we just had a wonderful time. And I was wondering where I could make a movie in Spain that I hadn't filmed before. I would like to make a movie in Madrid, but I shoot all the time in the summer and it's so hot that it would be difficult for me. And I was thinking, and I remembered San Sebastian because I had been at a film festival there, and I remembered how beautiful it was and how picturesque and what a wonderful time we had. So I thought maybe I could make a film in San Sebastian, and then I set about to write a story that took place in San Sebastian. And the only thing I really knew about San Sebastian was that they have this wonderful film festival. So I wrote a movie about the film festival in San Sebastian, and I got a chance to work with all the wonderful Spanish actors and actresses, and I brought over some people from the United States that I've worked with for years to act with me. Wally Shawn, who is an actor who goes all the way back to Manhattan, and I got a chance to work with Gina Gershon, an actress I've always wanted to work with. And so we came to San Sebastian and we stayed there for months, and we had a fabulous time and made a movie about the festival in San Sebastian. I hope you like it. I got a chance to work with Elena Anaya, which was a great treat for me. And we had hoped to come to this festival to be there for the opening of the film, but then the terrible plague happened and everything got screwed up. Anyhow, I hope you like the film, and we're looking forward to returning to San Sebastian, if not to make a film, just to come and to spend some time there and walk the streets and see the sights and eat the food and see the people. And thank you for coming tonight. I hope you enjoy this movie, and it's as pleasurable for you watching it as we had living in San Sebastian and making it. So thanks for showing up, and see you when the plague is over. Apustuak airean daude. Gure hiriko zein toki aukeratu ote ditu Woody Allenen begirada zoliak Rifkin's Festival filmerako. Ez dakigu, baina amets egin dezagun pixka bat, sekretua airean gelditu aurretik. Estuve moviendo por las zonas que están de moda y quedé deslumbrado por el brillo de esas drogas y por las luces de ciudad. Oh, pero vengo arrepentido para decirte que te quiero. Y a mis padres que me quedo en estas calles que llevo dentro. Te juro que esta vez despierto. Oh, no pienso bajar más al centro. No pienso bajar más al centro. No pienso bajar más al centro de la ciudad, porque es aquí donde mejor me encuentro. No pienso bajar más al centro. No pienso bajar más al centro. Te juro que no pienso bajar más al centro de la ciudad, porque es aquí donde mejor me encuentro. Onar dezagun, naiz eta Donostia hoiek guztiak filmean ezagertu, batek daki, agian etorkizuneko proiekturen baterako ideiaren bat emango genuen, eta orain bai. Jaso dezagun txalorik beroenarekin Rifkin's Festival filmeko lantaldea. Zuekin, Elena Anaya, Gina Gershon eta Jaume Rouras.
Gabon denoi, eskerrik asko zinemaldiari, ez bakarrik inauguratzen utzi digutelako, baita ere erresistitzeagatik pandemiaren aurrean eta frogatzea, zinema eta kultura direla armarik onenak virusa menderatzeko, osasun arloko langileen ondoren, ze azkenean kultura, komunikazioa da, ezagutza, errespetua, elkartasuna, aurrera bidea, demokrazia, eta izango da zeharkako arma erabili beharko duguna kinka larri honetatik ateratzeko. Kultura bezain gauza zeharkakorik ez dago. Begibistan dago zinema dela kulturaren mamila eta erdigunea. Beraz, defenditu egin behar dugu, babestu egin behar dugu, eta horregatik oso garrantzitsua da Donostiako zinemaldiak egin duena. Hasieran esan dena, erresistitu. Pixka bat, nabardor bat egin behar dut pixkat Woody Allenen hitzen gainean. Kontua da ez da hau aukeratu genuela, baizik eta berak egin nahi zion omenaldi bat zinemari azken batean. Eta zinemaren oinarri nik ikasi nuen horri, motibatu ninduen horri. Ez da agur esaten ari denik, norbetekela pentsatu arren, nik uste dut oraindik ere baduela asko eskaintzeko. Baina bai, Midnight in Paris zen bezala, literaturari omenaldia egin zion bezala, nik uste dut zinemandiari egin nahi ziola omenaldia, eta zinemari omenaldia egiteko lekurik onenetako bat Donostiako zinemaldia noski, bere kontakizun horretan. Ateratzen diren irudiak ez dira ikusi dituzuenak, beraz asko ere aberastasun handiagoa dute. Film batean oraindik gauza asko dituzu erakusteko, espero du gustatuko zaizuela, eta eskerrak zinemaldiari eta Jose Luisi ona ekarri gaituelako. Eta beste arte lan bat egin duelako ere Budiri Elenarekin eta ekipo osoarekin aurrera eta eskerrik asko. Eskerrik asko ona etortzeagatik, esfortzu hori egiteagatik. Zinema leku segurua da. Denok behar dugu zinema eta zinemak behar gaitu. Espero dut disfrutatu egingo duzuela film honekin, besarkada handi bat, eskua bihotzean jarriko dut zuentzat guztiontzat, zaindu zaitezte eta indartsu eutsi hau elkarrekin garaituko dugu. Gauan, benetan ohorea da gaur hemen egotea. Bitxi xamarra da, hau guztian nolabait saiestu egin dut, badirudi estatu batetatik ihes egin eta hemen ikusten dut denak maskarekin zaudela, beraz denok honetan gaude, hemen bazter guztietan dago, baina hemen lan egitea ikaragarri gustatzen zait, zoragarria da, eta berez itzuli nahiko nuke hau jantzi berrez dudanean. Espero dut bestetik disfrutatuko duzuela gure filmakin, ikaragarri gozatu dugu filma egiten. Ondo pasa. Donostiako udalaren, Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren eta Espainiako Gobernuko Kultura Ministerioaren parte hartzerik gabe, ez legoke aurtengo ediziorik. Eta ezin ditugu babesle... Ez da gure laguntzaile ofizialak ere. Audi, Kutxabank eta Menabar eskerrik asko zuen konfiantza berresteagatik. Lekutik altxatu behar baduzu, kasu egin zinemaldiko langilean jarraibidei, bai orain, bai saioa maitzean. Aretoa alik eta modu antolatuenean ustu dezagun. Zinemaldia Panpina Errusiaren antzekoa da, handiak barruan txikiak ditu. Rifkinena bezala beste 11.
Gozatu aurtengoaz, eta ez ahaztu, arrakaletan ere loreak sortzen dira. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Where have all the flowers gone? Young was happy than everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young girls gone? Long time passing. Where have all the young girls gone? Long time ago. Neskari baldago. Gone to young men, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young men gone? Long time passing. Where have all the young men gone? Long time ago. Where have all the young men gone? Gone to soldiers, everyone. When will they ever learn? When will we ever learn? Eskerrik asko, Gabon! Thank you.